Ongi etorri praktikerrera. Enpresagintza Mondragon Unibertsitateko praktikak eskatzeko konfiguratzaile adimendunera. Ziurtatu informazioa prez duzula. Honako hauek zehaztu beharko dituzu. Praktikaren iraupena. Ikasleak egingo dituen jarduerak. Garapen maila. Horietako bakoitzari eskainiko dion denbora. Asteko ordutegia. Laguntza poltsa. Eta enpresaren datuak. Praktikaren iraupena luzea edo aldi baterakoa hautatu ondoren, bilatzaileak jarduerak zehazten laguntzen digu, arlo eta funtzioka sartuz. Titulazio jakin batean sartuz, edo bilatzen duzun zeregina zuzenean idatziz. Adibidez, demagun bilatzaileetan posizionamendu plana garatzeko ikasle bat sartu nahi dugula. SEO idazten dugu. Jarduerak zabaltzen dira, eta hautaketa egiten dugu. Hori egitean, zuri ikusiko ditugu titulazio potentzialak. Garapen maila eta jarduera bakoitzeko denbora banatzea besterik ez zaigu geratzen. Badaukagu, praktika hau garatzeko, profil egokia marketing digitaleko masterreko ikasle bat da. Jarraian, praktikaren eta enpresaren datuak beteko ditugu, eta azkenik, eskaera bidaliko dugu. E-mail bat jasoko dugu posta elektronikoan, eta fakultatean ikaslea esleitzeko prozesuari ekingo diogu. Prest, horrelako simplea da praktikaren eskaera bete eta bidaltzea. Xehetasun gehiago behar izan ezkero, fakak eta katalogoa kontsultatzeko, edo zuzenean gurekin harremanetan jartzeko aukera daukazu.